Apa denoi, deprodia txizketan, bueno, ja, horian The Will of the Wisps jarraitzen, aurrekoan bostordu egin duzer, eta jarraituko dugu, jolasa jarraituet, arrazmantzetan, vale, teklaga, eta, jarraituko dugu, justu utzi genuen pantanoko, errota desatazkatu genuen, eta orain urberria atertzen da. Eta hemen utzen. Ara honekin, minera lauzte bauen eukala eraikitzeko gauzak. Beraz. Arze proiektu dauden. Vale, etxe bizitza egitea, nahi hauet, kentzea. Vale. Beiratu eta amendik noi. Arzen. Ez dakit, non egon ga. Zehola ematen zuen. Aber kontrolakin asmatzen ze. Egun pare bat egon da ibili gabe aberretza izkiten ahazten. Hemen ur honetan noen ibili gaitezke. Ahí va. Eta nola inbet. Zeurazki habilitatea gerago mango udetatik salto egiteko. Hori zinez apurtu. Ahí va. Yo Tonili. I'm vera quiero. Nes. Vos que el siguiente.
Nennes. Bato. Iwa talk. Células de energía, células de vida. Vale, ez dago nahiko tiro. Interesantea da horiek jakitea. Itxoin, Hemendik behera julezkeun da. Ematen zuen bai zerbait zeola. Hau ezin dut puskatu. Zeurazki hori apurtu ahal izango dira eta haure bai. Eta mendiken hor baitera monetxoina. Arnaz sartuko, Mendik. Hala, hemen ez jauzia berko hau uretatik zeurazki hori habilitate bat izangoa. Hartuko deuna, geroago da. Epa. Hala, hortaz, noak bergea, hemen gora jule izkeu. Baino... Bueno, toki hauek aztertuko ditugu, ze oin ura argituta goa data. Ahí ba, pertsonaia hori berria da. Ustet. Hale, hortaz, ezkerretik adibidez. Piraña daude, baina bueno. Hau hartuta... Hemen... Bide bat dagoela... Hemen ez, honetza... Baina ez dituzten, ez da git. Vale... Ezkerrean gode eta gero teletransporte hartuta... Jungo gea. Hemen da. Urronetan, bera. Ah, bale. Itxita. Hori ere zeurazki beste habilitate bat izango da. Hemen gora ezin duen. Gutxenez dut eta ero izkio kalte ez ditite. Ah, karo, lehen ogurazion eta ezin jenean pasa. Horain behi. Bale, hortik jula izkeu.
Beira norat erten gara. Bale, hona ez nahi eta horri, baina bueno. Hau hemen gora hartetzen da. Bale. Hortaz... Jungo da honea eta gero hor behera. Eskuinera pixkat eta bera. Eta gero ja jungo da, suposatzen dena... Eusko zaten joan amez zerbait zola. Beira, hau goiare egin da. Ezkerrera. Hemen pintzen du, hemen goian da, hola. Bale, ikustet. Non da. Amen. Baina azpitik. Vale, minerala. Eta orain toki gehiago dago. Hemen ez ginen iristen. Pratugoet juten. Baina habilitate batzu dauzkaula. Agian iritsi algea. Eo... ez horrea zingin iritsi beste gauza bategatik. Arri bat zeolako parean. Uste duentzat. Bale, hortaz... Ona bideiatu behar du. Eta horra bideiatzeko gartuen hau da. Koloken ahun behar dugu, ez? Amen. Hombre, betik egula izkeu. Pratuko hau txika zen. Eta ez dakik nola pasatu ez da. Hemen emertzen horrela. Bale, hau, bera hau ja baki nola puse. Bale, eta hemen dao palanka horbeko irikiko una. Bale, orduan toki hau ireki zaigu. Bale, hau esploratuko dugu aurrera juna aurretik, zeagian zerbait topatzen dugu. Zendatu dugu. Ai, joder. Ai. Eta bizitza bat gehiago haukau.
Ez leheno gehitu zaigu, así que oain beste bat lortu hor da. Hemen ez da izatik toki honek boss itxura dauka. Baina energia eman bai dute hemen. Itxura guztia hogea hemen boss badago. Ahora, hemendik ja zein da interesgarria. Iman... Ez que arkoaz deti abiltzen, orduan. Ez da ize puntutaraino. Bale, hau momentuz ez da hemendik. Zeurazki geroago edo etorri berko gea. Eta hor bossen baten aurka izango da borroka hor. Bossen baten aurka izango da borroka hor. Eta gero irekiko horrek zeurazkizea. Beko tokia. Hor gora junginan. Ba, joder, hau pentsatzen untzala... Leheno esan deten tokia, hau? Baina ez hau beste bada. Vale. Ba, beste batean paratuko dugu, hor zer da. Eta oin, bale, oin. Hemen nonda gora ez, bera. Hala ben kolok. Romani for. Moki domise dolo fuale. Emo babo quala dozo. Nomina do schismo. Owalo. Moki do shek dozo. Kor. Vale, txirrido. For. Dro favor. Bossen bat izango da. Bueno, eta emate du hor boss bada, hola ez, holako zona handia izanik. Bale, no hemen ura zegoen. Ez esaten duten hau. Leheno hemen ezin ginen pasatu, urtzik ginen zorago, no? Baina bai. Botatzen ditan. Vale.
proiektil hori behar detela eman. Pasata. Kakazarra. Boss bat ematen dut, bizitza gutxirekin sartu. Da ez, aurkeztu indigu aurkaria, baina... Orduan, hemen zerbait egongo da. Atzerain behar dugu. Hemen ez. Hemen bora. Hemen gero inberkua uretatik saltoa egitea hau. Horrelako zerbait izan behar du. Zer momentuan ezin detor, zerrindan arantzaz beteto. Joder. Bi bizitza euskatu. Aurkera agarra ugat. Ui. Bueno, sendatu lehenengo. Mokiak daude, harri bihurtuta. Ostra. Momentuan hiltzen zea, Eta nola behar dut. Bale. Bale. Burbujan gainea salto inezkeo. Vale, saion behar naiz. Honena burbuiak inaitea. Zerbait ezateit goitik izango ala bidea. Ez dakite. Behetik jongo naiz. Eta gero zerbait baldin bada itzuliko naiz.
Bale, hor, zea dago, runa bat. Jode, azkarra izatetzen. Arazo ez da... zaila da. Joder. Zaitea, joatea, hor. Zaila da bueltatzea. Vale. Vale, bat bai. Hor gura ematen du. Zerbait bada hola. Bai. Pasua da hola. Gainera. Eira nontzen, biaren runa. Balik. Ireki ite deu, baina atzera itzuliko naiz, ze nahat jakin zer da. Jode, ze punteria. Zaute bai presak izatea ona ez dala. Vale, hemen da. Ahí va. Que sepa mucho de planta. Ez daki, zeinentzat izan laizken misioa. Vale, amendi lehenoko tokira jote dira. Ezin gara iritsi momentu zorra. Vale. Ez da egiten hau zer dan? Vale. Tipo horri izan berko jo, bere familia zeurazki harri bihurtu dela. Zezan zigun ametsa dela bere familia. Vale, ba, ematen dunez boss bat. Boss bat dator. Vale, bain da, hemen gora. Eskuira. Urtzi zendatu azpare. Era bossa nola harria jartzegu zarrera. Gure launa Kuro zenaz, uste betz. Leheno hemen ikusi dugu.
lehenu. Aurreko zean, zuzeneko egin genunean. Behira nuntan. Fijatu bazeate detaila bere hanka batean zegoen gure luma. Luma ordina, kurorena, beren bozo honen zean zegoen. Hanka batean sartuta. Vale, planeatzeko. Txena... Beste atzetik zegika. Ki beste espezie bat dela ematen. Hori gero apurtu izango da, noten dunez. Horrate bat da, Bale, bat bai. Hemendik bidea dagoela. Fena, arkoa dago. Vale, momentuz ez da hemendik. Biaren runa. Agian, ja hartu aldia danak. Vale, hiruarna. Zeurazki bai. A ber, A ber hau dan, en behar dana. Bai. Hala, erruna danak hartu ditu. Erruna deitzen dio, baina nahi zagoratzen. Erruna zen. Bale. Impulso txiki bat uste du. Vale. Mapari nahiz behitzen. Ze mapan indikatuta gatzen dira. Hemen bai.
Laura. Vale, hau hartu alda. Por cierto, hemen hau hartzen da. Nahi eta hartu Mirelala. Zaten daba gero ezin bagai iritsi edo itzuli edo. Ah, hemen. Minerala. Eta bai aurrera jarraituko dugu. Oso ondo jolasa egin da, Hemendik ezin da. Ah, bale. Hori hartzeko behar da. Bale, gora. Mapa bitzen nahi naiz ezer ez usteko. Hau ez da jarraitu zigun 8 ura? Eba. Joder. Sendatu ezin naiz. Vale, hor engantzatzeko. Ah, vale, hemen gainetik. Ose ondo dago jola zain da. Artistikoki... Han luma. Lehenengo behiratuko du behetik zer da hon. Enitzan nahi sendatzeko agartzen, eta... Ez goratu...
Ezin gara sendatu. Eta iruditzen zait igual... Iesaldia bihurtuko dago. Vale, sendatu, perfecto, eta gordeta. Indarreiten enez, harrapurtzen da. Hau, tontakeria temate baino. Ze ondo da honen da. Detai hori zuaitza doblatzean. Ez du zertako balio, baina oso ondo eginda da. Hala, hemen dator borroka. Hala, berriz ere bakarrik. Ezin da eta habilitateik da zer ebili, Soilik alde batera azkerra eskuira eta salto indezait. Salto bikoitza hori bai. Ez dasha eta ez ezarra ez dituzten erabiltzen. Eta luma hemen dago.
Argieri jarraitu beharko jo, segurenez. Tenofuar, sono mornewar. Vale, oraindik ez da hil. Nimonoware, Wadafo. Slina, Skora. Skilobar, Nobowai. Nomo, Niswara Fowar. Shibano Waze. So, Oki Modelar. Imo, Awe Kotiba. Zati hau bila jo beharko du. Var, Seguru nago. Vedafar, Wazor. Iwadapada, Iwatosawe. Newatowa, Okada. So Wazada Sol, Fozami. Zon, Rofakor. Oki Sonafwar, Desir. Ba, lumakin planeatu aldegu. Imaginatzen. Vale, atak hau hemen eta fuertea. Eta sendatzeko. Vale, non gaude? Hemen gaude. Por cierto, hemen azpian zer dago? Vale, hau ere emate ezin degula hartu momentuz. Hor, saltoa egin beharko da. Habilitate bat izango da, zuaitz horietako batan hartzen dana. Eta berbestaldean zer dago. Minerala. Pantalla beltza jarri zait. Bugeatu inda. Vale, orduan Bara, hemen bat dago. Eta horran nola jute utezea. Hemendik izango da zeurazki.
Bale, lehenengo honen bile jongo da. Bueno, itxoin. Bale, irudatzen dira. Hau jartzen dugu. Bale, orduan. Eskuinera joan behar gara. Hemen zerbait dago? Hemen bera da ez? Hau da, justu etorri aurretik ireki dugun ate haude. Hori uste duentzat. Bai. Baina, orain ja, eventu batek saltatzen du. Vale, ireki ingo jate. Baten du toki honetan bastante liberdala, zea arkua, beraz txan agian koben izait jartzea hau zen kenduko hau, igual. Zeten beste gustatzen, Ez nahu batez konbentzitzen habilitate horrek. Orain, hartuta azaltu zai bai.
Jode. Habilitate hau jarri berra armi arma asko dago eta... Bai, hau bat... Eta... Hau, eske hori oso ona da. Eta haure bai. Hau kenduko et. Eske proietia... Jaiei bota araztea. Beira, se abantalla. Zeten aurretzen da. Zatik izin detan. Ez dakit. Arraro. Horregatik iluntasuna. Beste aipatzeute. Betan guztiz iluna da. Joder. Vale, momentu zorde bakarra bat. Joder. Vale, esta torre. Ah, coño, kateatu ilezke. Vale, ilunpean hileiten zea. Denbora bat egon zaitezke. Ez dakit aurkarien argia balio egiten. Baietz ustet.
Speedrunnerrak hau buruz egingo dute ilun daun gauzak. Bueno, ez dakit egin alko dan, Lehen loma lotu naiz, ba? Lehen katigatu inaiz, zehara. Eba, azkarra ihunez. Hora, ez da uzara. Ez que ez dakit. Ez dakit, ze gauza arrabeten dut. Ez dut ulertzen zeatik ezin nahi zen. Ezin nahi zen katigatu. Eta salto hain ezkio ez da iristen. Hori arrarona. Ez? Ez iristen. Ez iristen. ¿Está ahí? Ah, vale, vale. Ezkerreko paretaren bet salto. Horregatik. Hori nun ikusten, ezkerrean pareta dago. Behin batzutan toki batzu eta eroi ezkio. Ezinezkoa berriz itzultzea. Ah, justuen. Armi arma bat dago. Horra zinezun. Joder,
Joder. Ui, justuan. Argiak zeurazkiak atu iten zuen. Disparoka jardun beharra. Este hori izta arraza. Hala ez. Autoapuntatua batzutan ondo, bestatzutan. Lehenengo salto egin behar dana zea da. Bueno, ez da salto egin behar, baizik eta dasha eta gero salto. Ez que autoapuntatuan azka ematen du. Oza, nahi dio disparatu zehai? La moskitoi o por ahí disparatzen du? Ah, vale. Bakit. Behetik umergia, leheno ilunpean zeon da ezin genuen. Espadana bueltatzean aki. Ez da oso ondo bueltatzen. Berriz ez. Joder.
Ahí va. Salto bikoitza zatik ez ditu. Buruzik istezu. Ez dakit. Orduan eskuitik gora izango. Bat? Ezkerrea da xazeatik egin. Zatik ezin nuen apurtu. Ahí va. Jode, iuntasunan mapa hau. Eta orain dizen bat falta iristeko. Eta boss bat egon goa, oentik, Ona utxen ez zea bat. Gordotzu puntu bat. Hori izalizke hemen datorrelako. Zea bat, boss bat. Gorde. Hemen bera. Vale, arredik ez daukat. Troleada bota egiten ahora.
Hori, itzuli oso emango. Gu hemen zintzen. Vale. Honekin izango da. Haben nahi talau jarritan mana asko zeharako. Sendatzeko. Hemen jolo izkeu. Vale. Desde luego rescarga se reo. Vale, honekin aktibatzen dugu proba horietako bat. Baina eskuinera ingo.
Zuetza. Zerbait argiak nizetea favorez. Ilunpea honekin pixat. Neskatuan hori. Vale, zer egin jarri bat. Eta denbora bat aguantatzeu. Vale, perfecto. Baina energia zea juten da. Deskargatzen jutea, fijatzen mazeate. Hemen, itzaldu itez. Bale, orduan, ona jomungo beha. Jode, katiatu gehatzi hori paretetan. Nanush. Am I gone? Mapa mati egiten. Hami nuksam. Inaju. Bai. Zoramen utza da, toki hau bestela. Vale. Txarrena hoxe gastatzen dula energia pila bat. Jode, ataskatu ezela iten zan, paretan. Ez paso. Hartuta bezala agertzen zait hori? Ez.
Zango eso. Jode, ez que hain energi gutxikin suertatzea ez alduite. Osasuna berreskuratu bat. Zeratik iti saltoen arraroa. Ez dut ulertzen. Vale. Vale, vengo a Reddit. Oh, vale. Vale, hemen lasterketako da. Hau egin ezakeen? Ozen ireki... Hau ez? Izalezke... Osta gitzen aktibatu dira. Jod. Bizitza rekuperatu. Vale, mate va a mentir sin ya la jungura. A mentir jungura, joder. Horre eskarreta jola izkeu, o bozara, eskarreta jongo ya. Toki honeki bastante desesperatzen den ezen. Vale. Urra botan ibili dez. Baina. Ade. Hau area of damage bat da. Ematen dut. Vale. Ondo etorko zegoen beste dugutzea manarena, o energiarena.
oxigeno hartu. Zati desatu. Zati desaktibatu zait, hau? Habilitatea. Egingo dut ze... lauki bat gehiago irazten dut. Abiaren. Vale. Eta azken. Errez. Bere reboteak irazi dut. Vale, beste fragmentuantzako beste espazio bat. Eta aktibatuko tena izango da. Imana ez dago ezki. Luz espiritual ordea zein da. Destello ez. Fuelo espiritual, ez dakit zer da. Se limita a 3000 de luz espiritual. Ah, vale. Dirua, zenbat eta diru gehiago orduan min gehiago egiten da. Ez da txarra, porque dirua zentente da magik. Mierda, berrez aktibatu. Ies egiten dut hori. Nola ez duten gehiago maten zea.
Min hartzen duzunean askotan ataskatuta bezala gatzen da. Pertsonaia. Horren gora. Ez dakizatik batzutan zure habilitatea gelditu egiten da. Hemen eskuia behiratu izan beharko genuke. Hemen goitik. Vale, bestaetik egiten. Txena. Ah. Ez du barkatzen jolazak, Paia minimo bat eta ez da zau. Vale, gorte. Eta oin eskuinera. Mendik ezin da? Mendik junberko da. Ze amendik porratu dugu ezin zen, amendik ezin da, orduan amen behetik. Berriz zendatuko da. Energia berreskuratu. Azkarrena eskubitik zan. Azte zait askotan planeatzeko daukatela. Hor... Energia... Planeatzeko ez eta aprotxatzen eta oso importantea da emateu. Paso hori hartzea, Irekin goet bide bat.
semilla misteriosa hau eskatu dira. Batek eskatu zian, misio baten. Vale. Hecho. Amen. Vale. Goitik igoko dugu. Igoko dugu, goitik irekiko dugu hau. What? Jo, ez que arantza justu horretan. Zendatu berta berriz itzuli. Eta hauen zeurazki boss bat egongo da argian aurretik. Eta izango da polilla hauetako bat edo arma bat. Bastante seguru nagoietako bat izango da. Eta itxura uste dauzke armak hainbeste ziagon da. Arma zari egondik. Argia hor dagoela emateko. Arma zare artean. Beira, asmatuet, arma. Erreza. Zer zerbait da gara. Vale, gantxo hori interesante amategoaz lehen bai lehen. Buruan bakarrik jolez.
Vale. Tokia onditu da. Joder, izpi horrek. Ez da bat ere boss erreza, Ez detena ulertzen da, zeatik sendatu zintzanen pare baten. Segitu sendatu lezketzu lurrean egon. Zaitena gustatzen da. Hola zonena, mina hartzen dezunean aturdituta bezala gehatzen zehala. Hola askotan gertatzen da ez, baina ez da denbora gehiagi irutzen zai geratzen dala. Sendatzeko mandio bostaldiz botei baina ez dut. Ah. Esaten ari zamen zeari kamara ralentizatzen. Jode, dasheatzen dezu eta ez dizu pasatzen uzten. Eta ez da inola nahazun ezkiatzen. Eta ero beste gauzat ez zaiten nahi gustatzen boss honen kontra bossa gehiago ikusten da zure pertsonaia.
Ordu momentu askotan zure pertsonaian erreferentzia galtzezu. Igual lengotena da. Sentinela ez. Oh man. Hau kendu. Batzen da uste. Demora daukat. Hau kendu. Ez da gara. Hau komeneko litzake. Ez... Hau interesgarria da. Pegajoso, resistencia... Eta hau. Vale, lehenengo pasea pasota. Ez? Momentu askotan pertsonaia posizioa galdu dituzu. Gutxi fase hau gorde egiten dut. Bale. Argietatik gora jun bernez. Bale, baina ulertu. Hemen borroka jarretzen. Hostia.
Igregi ematen nahi nintzen, sendatzeko eta... Oso horra da, Laugarren fasea, jode. Ni ilunpea. Jode. Etzan harria puzkatzen da. Joder, bicho bat zegoen. Eta horregak atzen da. Eta ez dut ikusi. Txoine. Paretaz... katiatzeak egin behar dut. Ze lepotan molestatu diteit. Hau ez... Iman jarrikoet apurtzen detenean abadidez ies egiteko azkar. Joder, 8 olatu barrera. Maio hau oso ona da. Lentoa da, baina izu hartentzen du. Haren zendatu tokera. Golpe bat. Por fin. Bai. Ez da erraza izan. Iluntasuna gartuta bezala zaukala da, ez? Eta orain adizkidea izango. Ez?
Ogni iluntasun alitema. Zona lasa esploratu ahal izan bat. Mandoan denbora guztien bibratzen haize. Muigorra itzai denbora guztien. Vibrazioakin. Baina ondia komen izan. Bueno, orain ja paretan katiatzea jarri ingoet. A ver. Nahi dut. Eta... Eta hoi etxek, momentuz. Eta mapa jarri bet. Bale, amendik etorri da. Eta hori jarri betena da atakeak. Hauek ise, hori ben, eta... Ai. Bale, armeran ekintzen. Hau ez da gizarra niko no. Jungo ja behitzi hauen, zion dut. Ez ki horra naiz iriste, justu. Hau da. Zena, akaso proiektiak aprotxatu zer. Ez du kontut proiektil bezala kontutan hartzen ematen duz. Fuera. Zenatu. Bizitza bat gehiago. Buelta osa inberkoet. Joder. Milimetrikoa da, inberdana. Akatingo da. Zerutze zait zaiak erat baina gehiago mango ditela. Hau itea.
Bueno, gutxenez, ja. Milimetrikoa ez urrena da. Bale, hortuta... Gehiago ez zerra badu? Bale, toki hau ez gea pasa hortik. Hauntxe pasako geha eta... Gero teleporten laizkeu. Ai, gor... Goitiz. Mendik ego gaitezke. Ezkerreta... Eta mendidera. Bale, bestaretik irikitzen zen, baina, bueno. Bale, morduan. Hau falta zeil toki hau. Bueno. Itzuliko gea pasera. Asia emango jogu eskazigunari. Eta gaurkoz utziko dugu. Asia eskatu ziuna uste eta mentzegola... Hau zela. Tonto nahitea justi maiat. Hau bat. Bale, hau, etzen. Hemen etzen, Orduan un arkotik nuntikoa. Hemen zuen lendera dago. Hau, zen. A ez. Hemen hor behaz, ez dakit, zehar raro. Entzatzen horren izango zala. Aiottan onok mihira, kutim mira jisa. Ugabaso. Honek nitz zein da. Ez, hau beste hau zaha. Eta non zegoen orduan ezatez izuna familia ekartzen aizula eta horrelako zerbait. Agian hau izango da. Hoxe, gorbeian dauna. Bueno. Ja, ese pure. Vaga. Dane hoha. Aveho. Ohio. Sí. Araño con berbanaiz. Joder. Bueno, ez dakit hemen digena. Bai.
Eta honekin nola hitz egiten da. Honela ez. Ez dakit, igual aurrera egiten da zerbait da. Arba daun ezerra eraikitzeko. Sei eta lau dauzkat. Vale. Vale, ba, hurrengoan egin beharko du, momentuz gordengo dugu. Eta hemen utziko dugu. Bueno, behiratuko eta albiste amatea jun laizkeun. Hemen eskubide antzan nahi. Gauza da horraino juteko amendik dala. Amendik oso urrutik atzen dala. Teleportak. Ba, beste momentu baten egingo dugu hori. Ba, bueno, mapa izugarri handia da, Hemen... Pentsa, onaino dago. Eta guzti hau, eta hemen jarraitzen du. Izugarri handia da, mapa. Vale. Mamin utziko deu. Menura aterako beha. Eta bueno, espero du guztuko izan dela. Aurreko baino motxagoa izan da, baina alare 2 ordu eta 20 minutu. Eta ea ba, hurrengoan noi jarratzen deun. Ale ba, eskerrik asko ikusteatik eta hurren arte. Agur.